Ikastetxea sortu zen Hernanin bertan, beste eraikuntza batean. Ikastetxe txikitxo bat zen, eta 15 ikasleekin eta 3 irakasleekin sortu zen, eta Carmelo Labaka Paiza izan zen martxan jarri zuena ikastetxea. Orduan, momentu horretan, Urbieta kalean, Errandiko Urbieta kalean zegoen eraikuntza batean, ordura arte fines ideal izan dako eraikuntza zen, eta Carmelo Labaka izan zen ikastetxea sortu zuena. Bai, esan bezala 15 ikaslekin sortu zen, eta 3 irakasle, eta pixkanaka urtetik urtera ikastetxea joan zen handitzen, eta 1962 urtean egungo eraikuntzara egin zuten aldaketa, eta geroztik eraikuntza honetan jardun dugu ikastetxe bezala. Ikastetxeak izen desberdinak eduki ditu. Ikastetxea sortu zenean, sortu zen eskuela profesional obrera izenarekin. Gaur egun oraindik Hernanin EPO bezala ezagutzen gaituzte. Garaian izan zen oso ikastetxe indartsua eta arrakastatsua izan zen. Orduan, oraindik EPO izena, Hernanin bertan eta Hernatik kanpo ere mantentzen da. Eta asko, esate du, nik EPOn ikasitako nahi, nire aitu nahi, edo nire aita EPOtik pasada. Orduan izen horrek oraindik garrantzia handia dauka. Eta gero esan bezala, 75 urte horietan ere, izen desberdinak eduki ditugu, Carmelo Labaka institutuare izan da, Hernani DHI ere izan gera, institutuarekin batera fusionatuak egon ginelako, eta duela 9 urte, Hernaniko institutotikan banatu egin ginen, eta ikastetxe integratu bilakatu ginen, gizarte berrikuntzako izenarekin. Orduan, guretzako zer da gizarte berrikuntza? Guk ikastetxe bezala, guretzako gizarte berrikuntza da, gizarteak dituen arazo, behar edo erronkei erantzun berritzaileak ematea. Bida guretzako gizarte berrikuntza. Orduan guk daukagu horren fokea jarrita, ez? Ze behar dauden, bagoazen erantzun berritzaile bat ematea. Eta hori da gure filosofia eta gure egitekoa. Guk ikastetxe bezala lanbide heziketan daude 3 maila esan dezagun. Dago, oinarrizko lanbide heziketa, orain aurrerantzean izango dela hasierako lanbide heziketa. Gero dago, hurrengo maila dela erdi mailako lanbide heziketako zikloak, eta gero daude goi mailako lanbide heziketako zikloak, eta azkeneko urtetan ere indar hartzen ari den ondorengo espezializazio zikloak. Espezializazioak egon daitezke erdi maila bateko espezializazioak edo goi mailako espezializazioak. Orduan guk hemen ikastetxe honetan, oinarrizko edo hasierako lanbide heziketatik hasita, espezializaziorainoko ibilbide guztia daukagu. Guretzat oso garrantzitsua da, guk ikastetxeak esperientzia handia dauka hasierako lanbide heziketako zikloak eskaintzen. Nabazkigu urten mordoska bat, ikasle hauekin, ez? Hasierako lanbide heziketa. Hauek dira DBH-ko ikasketak bukatu ez dituzten ikasleak, eta orduan lanbide heziketara etortzen direnak. Orduan, ikasle hauek, esan dezagun, daukatela ere behar batzuk edo irakasteko modu, pixka bat, bereziago edo behintzat, pixka bat ere, metodologia aldetikan ere, beste, erabateko ikasketak eskaini bartzaizkie. Orduan, guretzako oso garrantzitsua eta beharrezkoa da, hasierako lanbide heziketako ikasle hauek, ez gurekin 2 urte edo 3 urte, ez ditugu 2 modalitate, 2 urteko zikloak ditugu eta 3 urteko zikloak ditugu, baina ikasketa horiek bukatzen dutenean, guk hemen ikastetxean eskaini ahal izatea erdi mailako zikloa ere. Eta erdi maila bukatzen dutenean goi maila. Eta nire goi maila bukatzen dutenean espezializazio egiteko aukera. Orduan, guretzako ezinbestekoa da, 2 urte gurekin egon eta gero, eta guk gurekin, babes hori eman eta gero, beste ikastetxe batera joatearen saltoa, ikusten dugu egian beregintzako ere ez dela oso egokia. Orduan, guk hemen ikastetxean ditugu 3 arlo ezberdina. Diala, mekanikako arloa edo familia, elektrizitateko arlo de familia, eta azkeneko urtean ere informatikako familiarekin ere basigera. Orduan,
guretzako oso garrantzitsua da ikaslearen aldetik, ikaslearen ikuspegitik, edukitzea gurekin ikastetxean egin ahal izatea hasierako lanbidezketa, erdi mailako zikloak, goi mailako zikloak, eta oraingoz daukagu espezializazioa mekanika alorrean, baina etorkizunean, bai nahi degula eskaini espezializazio ere, elektrizitatean eta informatikan. Eta horrela, gurekin egin dezatela, eta behintzat aukera eman, ibilbide guztia egiteko aukera eduki dezatela hemen ikastetxean gurekin. Hori da sailburu ordeak, lanbideziketako sailburu ordetzak, martxan jarriko duen programa edo proiektu bat, datorren ikasturtetik aurrera. Eta horrek zer esan nahi du, hasierako lanbideziketan sartzen den ikasle batek, esan dizut, orain arte 2 urteko zikloa edo 3 urteko zikloa eskaintzen dugula. Eta horre bai, ikastetxe publiko, orain arte bakarra ginen, orain beste ikastetxe batzuk ere sartu dira, 3 urtekoan, baina 4 urteko ibilbide bat eskainiko zaie, eta hor bai, gerala ikastetxe publiko bakarra, 3 lurraldetan, eskainiko degula ikasle bat, oinarrizko lanbideziketan, hasierako lanbidezeketan sartzen den ikasle horrek, 4 urtetan egingo du bilbide bat, hau da, dira 2+2, baina mugatua, hau da, ikasle horrek aukiko du eskumena, sartzeko lehendabiziko mailan, hasierako lanbideziketan, eta bukatzeko goi mailako, 2. mailan, eta 4 urteko ibilbide bat diseinatutakoa eskaintzea. Eta hori berria da, orain arte egin zezaketen 2 urteko hasierako lanbideziketa, eta gero beste 2 urteko erdi mailako beste ziklo bat. Orain eskaintzen zaizkio 4 urteko ibilbidea, eta hori 2024 ikasturtean martxan jarriko dugun proiektu bada, lanbideziketako sailburuordetzaren babesean. Gaina, pixkat hori... Markatuta informatika alorrean jarriko dugu, hasiko gara informatikarekin, eta hori ikusiko da, horrengo ikasturtetan, zer eta nola eskaini minen informatikarekin. Ari aldatzen oso poliki. Eta hor gainea, lanbideziketatik oso lanketa ona eta polita eta oso maitza onak ari gera edukitzen, baina nik uste toindikan hori da hola familien barruan. Hau da, guraso askok oraindik, nahiz eta onartu lanbideziketa dela, ikasketak jarraitzeko beste bide, oso egoki bat, eta baina prestigiozkoa, eta gero lan munduan sartzeko aukera oso igual beraiek esaten klitxe batzuk, no? Nahi, etzaile hori gustatzen beraien seme alabak izan dadia, izan dituzela hortikan jarrituko dutena, baizik eta lanbideziketa oso dago, nire semea, bazpada ere, unibertsitatera joan dadila, Orduan, guk lanbideziketatik ari gerana erakutsi nahian dela, lanbideziketa dela ikasketak jarraitzeko beste bide paralelo bat oso egokia dana, ikasleak oso ondo prestatuta ateratzen direnak, eta gero lan munduan sartzeko, bidez zuzena dela. Ikasketak bukatu dituen ikasle guztiek, daukate bermatuta, lan mundura sartuko direla. Lan baldintzak ere oso lan baldintza onak dira. Gremioak adibidez, merkatuan ez daude gremioak, elektrizistak ez daude, zurginak ez daude, falta dira. Orduan, guri gertatu izan zaigu eta gertatzen zaigu, enpresak gurekin jartzen dira kontaktuan harremanetan langileak eskatuaz, guk ikastetxean lanpultsa bat daukagu, eta ezin diegu eman erantzuna behar duten langilearen inguruan. Ez dago, eta guk hemen ikastetxean esan dizuten ez dela mekanika, informatika eta elektrizitateako zikloak ditugu, eta ez daude, ikasketak bukatu eta zuzenean laneari joaz. Eta lan baldintza osonekin, eta soldata askorekin daukan alderdi positibo bat da dena oso praktikoa dela. Guk honea etortzen diran ikasleak ezitzen ditugu lan mundura joateko. Dira, ikasketa batzuk oso bideratutak, hau bukatzerakoan, lan munduan sartzeko. Orduan, hemen lehendabiziko maiatikan, ja daude, enpresa baten egongo balira bezala lan egiten. Dena eskuz egiten da lana. Orduan, oso ondo prestatuak ateratzen dira lanera joteko. Enpresarekin harreman zuzena daukagu. Badakigu enpresek zer dan behar dutena, eta bereiek ere esaten digute zer behar dituzte. Orduan, erakusten diegu hasiera batetik,
gero enpresan behar duten horri erantzun bat emateko. Skillsak dira urtero lanbide heziketan antolatzen diran lehiaketak, skillsak dira gaitasunak, orduan zenbait familietako ikasleentzako dago deialdi bat, lehiaketa bat, non erronka batzuk jartzen zaizkie ikasleei eta ikasleek erronka horri erantzun bat eman behar die. Orduan, lehendabizi antolatzen dira Eusko Skillsak. Iraia urria inguruan antolatzen dira Eusko Skillsak eta hauek Iruneko Fikoban antolatzen dira. Orduan, Euskal Autonomia Erkidegoko ikasleak. Danak etortzen dira Irunean. Etortzen Irunean, 3 egun inguru izaten dira, non jartzen zaila erronka bat, eta dituzte 3 egun, erronka horri aurre egiteko. Orduan, familia bakoitzean, gero ikasle bat txapeldun izaten da, eta 3 sari da lehendabiziko, 2. eta 3. postua. Orduan, lehendabiziko postua lortu duen ikasle horrek, famili guztitakoa, gero daukate hori da, eta Spain Skillsen parte hartzea. Spain Skillsen parte hartzeko. Spain Skills izan da, orain duela 2 aste, Madrideko IFEMan antolatu dira Spain Skillsak, orduan ja Espainia guztitako, famili guztitako, elkarteko irabazlea izan dana, bertara joan dira. Orduan, maila urtetik urtera asko hobetzen dijoa, eta ja maila oso altura da. Orduan, guk esan bezala elektrizitate mailan izan ginean irabazi genuena Eusko Skillsak, Mikel González ikaslea izan zen, irabazi zuena Eusko Skillsak, orduan bera izan da, irakasle tutore batekin joan dana Madridea. Bertan egon zian, astelenetik, astelenago juntziran, eta larun batan izan zen klausura bukaera. Orduan, aukizituzten, lehendabiziko eguna izan zen iritxera eguna, baina izan zen aste arte, aste azken, eta ostegun, eta ostiral goizta, 3 egun eta erdiko lehiaketa bat, txapelketa bat, non oso maila handia dagoen, eta non lanketa handi bat egin behar dute, dakat egun guztiak, eguneko 7-8 orduak lan hori egiteko, eta ostiral arte. Orduan, gure ikaslea hasiera batean oso ondo ibili izan, gero azken momentuan, ezin izan zuen altera saririk, baina oso lanketa on egin zuen, polita egin zuen, oso harro haude berarekin, eta bere ere oso harro zen, eta bere egintzako da oso esperientzia polita. Hori bai dala, horaldiz instalazio bat egin barra izan zuten 4 egunetan, etxeko instalazio bat izango dut bezala, orduan da, esan zegoen benetako, edo lan munduko erronka bat egitea. Orduan, beraientzako oso esperientzia polita da, pasatu dute beraien estresa, beraien nervio guztik eta esperientzia bezala oso polita izan. Orduan, pena pixkat, saria lortu izana. Lortu ez izana, baina beretzako oso esperientzia polita da, eta gure ikastetxe bestela ere, guretzako ere oso aberatsa da, eta oso positiboa da, ikasle bat, Eusko Skillsak irabaztea, eta Espainiara jutea erronka hori egitea.